Lanbide ekimenak, Gernika Lumoko Lanbide Ekimen Profesionalen Zentroak, Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuarekin lankidetzan, 284.533,37 euro bideratu zituen iaz, enplegua babestera eta enpresa ideia berriak sustatzera. Eskualdeko enplegu planaren barruan, aurten enpresa ikerketako 3 proiekturen garapena bultzatu da, egurre formakuntza ikerketa eta ibil-ibilian eta 9 titulatu kontratatu dira horretarako. Ekimen ekintzaileak egiteko 112.500 euro erabili ziren, helburutzat zuraren sektorea eta gremio horretako enpresen lehiakortasuna sustatzea duen egurre, prestakuntza baliabideak eta beharrak aztertzea bilatzen duen formakuntza ikerketa eta Busturialdeko ibilbideak egokitzea eta hobetzea bilatu nahi duen ibili-ibilian bultzatzeko. Bestalde, 182.033,37 euroko partida bat gaitu zen Busturialdeko enpresek langileak kontrata zitzaten eta Busturialdeko 37 korporaziok baliatu ahal izan dute. Jon Lejarraga Lanbide Ekimenakeko presidenteak azaldu duenez, kontingentzia handiko eskutua izan zen kolektibo ahulenei laguntzeko eta ekintzailetza bultzatzeko. 2021ean ekimenarekin jarraitzeko asmoa dutela azpimarratu du. Hala, azaroan hurrengo deialdia irekiko da eta interesa duten erakundeek informazioa jaso ahal izango dute Lanbide Ekimenaken bulegoetan. Lejarragaren esanetan, ekimen hau gauzatzeko Lanbideri 525.172,07 euro eskatu dizkiote. Horietatik, 180.000 euro enpresa proiektuetarako izango dira eta beste 375.172,07 euro eskualdeko enpresek 22 langabe kontratatzeko. Ekintza horrekin jarraituz, Lanbide Ekimenak 3R izeneko ekimena jarriko du abian. Ekimen horren helburua, lanpostuak galdu duten pertsonak birorientatzea, birkualifikatzea eta birkokatzea da, prestakuntza egokiaren bidez eta 6 hilabete baino gutxiagoko epean, krisiaren aurretik lan egiten zuten sektorea ez den beste batean birkokatuak izan daitezen. Urritik 2021eko martxora bitartean egingo da eta 40 orduko informatika ikastaroa ere izango du.